Irudiak. Bazek ekiten gabelua edo galdera? Ez! Bazen ekiten munduko sugerik handiena anakonda dela? Bai! Bazen ekiten jirafak zutik lo egiten duela? Ez! Bazen ekiten izurdeak jaio eta gero lehenengo hilabete ez duela lo egiten? Ez! Bazen egiten txotxo txakurraren mia urdina dela? Ez! Bazen ekiten kirikinoak dena horiz ikusten duela? Ez! Bazen ekiten kakabe batekin dutasunean horretatxe badela dela? Bai! Bazen ekiten koalak egunero 22 ordu lo egiten duela? Bai!